Eta ondorioz pentsatu genuen, nahiko bai ez ezaguna denez, polita izango litzateke halako topagunea bat egitea, adituen artean, aditu eta interesatuen artean. Eta horregatik gaude hemen, comentaba que montamos la exposición también por la exposición de los seres por un tema de desconocimiento sobre el tema. Habíamos detectado desde el museo que a pesar de que son unas estructuras que han pervivido mucho en la historia, eran desconocidas. Y eran desconocidas, pero han sido desconocidas sobre todo en el siglo XX, porque Unamuno ya en 1908, hablando del aldeanismo, de los vascos en general, decía: duro y a la cabeza contra todo el que quiera enjaularnos en el sel del caserío. Es decir, Unamuno ya conocía los seres a principios del siglo XX. Sin embargo, a principios del siglo XXI ha desaparecido el rastro. Hay mucha gente que actualmente está estudiándolo y algunos de ellos los hemos traído aquí para que un poco nos ilustren y aprendamos más cosas sobre los seres. Además de esta actividad, va a haber una visita guiada mañana para ver in situ seres en Arrieta, guiada por el comisario y por los dos comisarios, por Dani y por Robert, que Robert también lleva tiempo trabaja en Comandita. Y habrá otra el día 6, aunque en euskera, pero bueno, ya sobre eso también podremos hablar después. ¿Qué más? También hay visitas guiadas, si a alguien le interesa. Y comentar que la exposición va a ser itinerante, entonces si alguno de vosotros os interesaría llevar a vuestro pueblo, os hemos puesto ahí una hoja con el contacto de Odona, que va a ser la coordinadora. Algunas instituciones ya se han interesado por el tema y yo creo que 2019 está prácticamente cubierto, os aviso desde ahora, pero a partir de 2020 yo creo que se podría ver en algunos de los sitios. En cualquier caso, la coordinación la lleva Odona, que tenéis ahí el contacto. Vamos a ver, hemos organizado el programa, vamos a hacer dos ponentes a la mañana y 2 a la tarde. Habrá un intermedio para tomar un café que lo tomaremos aquí atrás en los jardines del museo. Y la primera persona que va a hablar va a ser Luis Mari Zaldúa. Luis Mari Zaldúa itxeingo digu korten sarroien antzinakatasunaz. Non dago Luis Mari? Hor, bakatu, eskizeko ikusi. Luis Mari Zaldúa Euskal Filologian doktorea da eta korten aditua. Eta argitalpen asko dauka, ikusiko duzue hor programan daukazue. Eta orduan, Luis Mari itxeingo du euskeraz eta gero egingo du olako laburpen txiki bat erderaz, ezta? Luis Mari decía que el primer ponente va a ser Luis Mari Zaldúa, es doctor en Euskal Filología y un entendido en seles, ha trabajado bastante el tema de seles. Esta va a ser la única ponencia en euskera y aún así hará un resumen pequeñito en cada apartado para que si alguien no sabe euskera pueda entender de qué va un poco el tema. Luis Mari, zurea da hitza. Hori eza terrenoan erdiko mukui da. Horrek emetik aragora deko, beste deko, arabera, handiko partera eta onabera. Dana biribilien, oizitzi moduen.
Ikusgarria, ezta? Harrigarria ere esango nuke. Bakoitzari berea, ezkurrako legia, dio esaera zarrak. Eta hasteko eskerrak eman dizkiet, Dani Errementeriari eta Roberto Quintanari, baita Lurra Kultur Elkarteko gainerako kidei, horrelako lanak egitxeatik ez ezik, pasai hontan erabiltzen guztiagatik. Eskerrak ematen hasita, Gernikako Euskal Herria Museoari ere eskerrak ematen dizkiot, esortzeko aukera eskiteagatik, eta nola ez, zure guztioi, gaurko saiora etortzeagatik. Ikusgarria esaten nuen, baina noiz arte. Gure ondorengoek ezagutuko dituzte horrelako bitxiak. Guk izan dugun aukera izango bat dute. Egun hon, Luis Mari Zaldua izan nahet eta erranetik nator. Onomastikari naiz. Buenos días. Mi más sincero agradecimiento a Dani Errementeria y General Lurra Kultur Elkartea, asimismo al Museo Euskal Herria de Gernika y por supuesto a todos vosotros por acudir a este simposio. Me llamo Luis Mari Zaldua, soy onomástico. Baina zer dira kortak, zer dira saroiak. Makoleta kortako nagusia den justo txostu direna, izan daiteke definizio bat, hasteko. Herrian, mugarria duen eremu biribila. Azpikoan jakide baino bistakoa da, ezta? Nekazaritzarako eta abeltzaintzarako erabilitakoa. Baina beti horrela gaur egun ikusi ditugun bezala izan dira kortak. Eta horrelako eremu biribila askoak daude. Eta nun? Zaila da oso zinezkoa ez esategatik ez bat korta edo saroi egon diren jakitzea, ezta? Haietako askoren arrastoa ezabatu egin dalako. Nik 2000 bat korta pasatxo zerrendatuta dauzkat gaur daño. Araban 91 bat, Bizkaian 190, Gipuzkoan 790, eta Nafarroan 778. Hala baina, garbi dago gehiago dirala. Esate baterako, Bizkaian, asko atxeak, 2009 lan batean, esaten du behinola 600 bat korta egon zitezkela Bizkaian. Gainera, iparraldean, 110 bat ola edo kaiola, guztu dugu korten saroien ekideak dira zerrendatuta ezta. Bidena bat, zenbat korta ikusten dituzue horre irudian? Abel, horiek ide alderrikoa dituk, ezta? Ikusten zena bat edo, niretzat, zerrendatu edo kontatu izan ditu gara, ezta? Saroiak edo kortak egun azaltzen diren zehazten saiatzerakoan, nirik eta behin jakina saroi edo kortatzat zer ulertzen den finkatu gara dago, ezta? Saroiak justo txertudik, bideoan definitu bezala ulertuz gero, hor mapan ikusten danez, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan azaltzen dira. Ez da hor, noraiteko orban, grisortan azaltzen dira, justo txertudik definitu ditun bezalako saroiak edo kortak, ez da. Hor ez da orban azaltzen, baina zuberoan ere ikusten dut badirela, ez da. Hala baina, saroi hitza edo korta hitza adierazten duna alde batera utzita, hitza berez bakarrik aintzat hartze baldin badugu, baina ikusten garbi dagoela, lurralde askoz ere zabalagoa harrapatzen duela. Hor ikusten dute, Iruñetik hegoaldera, saroiren sario aldaera ere azaltzen dela, ezta. Guztiakin, forma biribila eta erdian mugarria duten eremu hauek, Euskal Herrian baizik ez ditut aurkitu nik, ezta. Badakizue, egitura hauei edo eremu hauei erdenak sel esaten zaiela, horrego behintzat, eta sel hitza Euskal Herretik haratago ere azaltzen da, esate baterako Santanderren, ezta. Baina duen esaen nahia ez da, hori, han larretokia, esan nahi du, besterik abestu adirazten eremu biribil bat erdian mugarria duena, ezta. Kontua da, sel erderaz hitza erabiltzen hasi aurretik, dokumentu zaharretan, saroiak izango dira eremuak beste izen batzuekin, beste generiko batzuekin aipatzen dira, ezta. Ezagunenak bakarrik ez aipatzeko, hemen dokumentuan guztat ikusten dira, ezta, alde batetik daukagu hor, guztal, guztale, guztalita,
eta alde honetan daukagu baita ere kubil edo kubilan, ezta. Zuen ezkerretara dagoena hau 1074ko dokumentu bat da, San Miguelko monasterioaren kortak egiten ditu, eta beste hau 1178koa da, eta hemen Urdumealdeko saloien berri ematen da, ezta. Aberkero gogatzen nahi zen, dokumentu hau ikusita, hitz polit bat, zuei pixka bat azaltzen da, palimpsesto izan. Aberkero gogatzen, ne oso despistatu nahi, eta igual azpiko zen, eta norbait gero bukaen aldea, palimpsesto. Honekin lotura duen hitz bat da, ezta. Hurrengoko honetan ikusten dizute, lehen esan dizkizu edan, saroiak edo kortak aipatzeko hitz edo izen zaharroiek, lehenengo eta behin nun, San Juan de la Peña, lehi horiek monasterioak, herriaroan eskuak eta sortzen dutizten monasterioak, eta hauen jabeziran monasterioak, eta horien gizaldiak, ezta. Ordu, ikusten dizute, lehenengo azaltzen dela kubilar, dala, guztaliza ere, neko goize azaltzen dela, ezta. Kubilar lehenago jartzen da, guztalizak ere jarraitzen du, eta zel, nik uste dut, berandu xagoa azaltzen dela horiek guztiak, ezta. Eta, azpia ikusten duzuten una azaltzen dira, nire iritzirako, zelitza, hor, sartaldetik sortalde dutze edo, etorri nahen hitz bat da, ezta. Eta, kontaz aparte, aipatu beharko nuke baita ere, bakaiolar hitza, ezta. Badaude dokumentuak, espresuki, guztiak, zel, guztaliza, kubilar, eta saroi eta korta, gauza bera dirala erazten dutenak, ezta. Eta, prinsipioetan apensitu daiteke, Alvarok horren buruan ere badauzka zerbatzuk ez, formaketa egiten hitza zergaitik aldatzen da, edo hitzaren aldaketak zer adierazten duen, mugarriztatzen hasi zirela, eta orduan zel esaten hasi zitzaiela, batek daki ez da, badakizute, kubilar edo kubil, hori kobarekin lotua dagoela. Horrek prinsipio baten adierazten du, utxune bat, utxarte bat, ezta, eta beste hau guztalik hori gustorekin lotua dago. Beraz, atomana da euskeraz oso izen polita, elia. Hor ikusten dezute, idazketan, saroien edo korten arrastoa, herriaro erantiarraren hasiraino iristen dela, eta prinsipio batean, ikusten nuke, hor bukatzen da, ezta. ¿Qué son los seres? ¿Han sido siempre como los hemos conocido? ¿Cuántos hay? ¿Dónde? Partimos de la definición, por ejemplo, que ha dado Justo Chertudi, el señor del ser de Macoleta, que los define como espacios circulares con un mojón en el centro. En las lenguas romances, antiguamente, para referirse a las cortas o a los sarois, además de ser, se utilizaban también los términos cubilar y gustaliza. Vocablos que de alguna manera documentan la existencia de espacios que luego se documentan como seres, pues ya para comienzos de la Baja Edad Media. Idatzizko iturriez lanara edo idatzizko iturriez gain, jakina badaude iturri gehiago, pixka bat saroien edo korten antzinatasunean sakontzen saiatzeko, eta horietako bat jakina ahozko tradizioa. Egia esateko, korten jatorriaz mintzoden nik ahozko kontakizun oso gutxi zauten ditu. Zautzen dudan bakarretako bat, Gipuzkoan jaso zuen, Frantziskotar batek, 1924an, eta baina badakit bizirik jarraitzen duen kontakizun bat dela, Arantzazko aldeotan. Eta alidanez, kontakizun horren arabera, azitako zezena, semental, azitako zezena, San Juan egunean, etzanda, eslatzen o azalten zen, tokia aukeratzen omen zuten, korta, han finkatzeko. Eta hain zuzen ere, azitako zezen hori, otro mintzan, kontakizunen arabera, kortarrian lotuta, hango behiekin eta estaltzeko, eta horrexek ematen omen zion, zezenaren jabeari, korta edo saroia izateko eskubidea. Hori da, kontakizunak esaten diguna, ez da. Oso luze joko duke, hori guztia sakonean, zer dan aztertzen saiatzen, ez da. Baina, nik usan dut, zezena, azitako zezena, baranearen
mitologia historiak behiratzen bat egin zuen, Euskal Unibertsuan, Euskal Eusko tradizioan, ez da nor nahi. Nik uste dut, jainkosa ezagun baten, adierazpenetako bat, Existen pocos relatos tradicionales que hablan de los seres, del origen de los seres. Uno de los pocos que conozco se sitúa en Aránzazu, lo recogió el padre Basa, un franciscano, y tiene como protagonista un toro semental, de manera que, según ese relato, el sel, la corta, se asentaba en el lugar en el que yacía, estaba tumbado el toro semental la mañana de San Juan. Es lo que dice la tradición oral. Y decía que sería interesante que si alguien le apetece mirase en el diccionario mitológico barandera qué supone el toro rojo en la mitología vasca o en el panteón. Idatzizko itxurrietara itzuliko gara, Euskal Herriko, eta beste herrialde batutakoa idatzizko itxurrien inguruan gauzatxo batzuk ditut, ezta? Esan gabe doa, hau ezinbestekoa dela, saroien pixka bat antzinatasunean, aporten antzinatasunean murgiltzeko, baina laburtu beharra dago, ez daukagu gura denbora gehiegi ere, orduan, ondo iruditzen bat zaizue, niretzako bereziki xarmangarriak diran bi txurri buruz bakarrik izeko ez da. Ari muturra, bi txurri hauen ari muturra, hori ikusten duzuen lan batean aurkitzu nuen. Eta hori irakurri nuen lehenengo aldiz bazala testu bat adierazten zuena, erakusten zuena, zuberoan, hango kaiolarrak, kortak, saroiak, ustalitzak, oso antzekoak, oso bera direla, esango nukenik. Lefebreren 1992ko liburu hontan, ez dut irakurriko, frantsesez parra garritzen dudalako, hor ikusi nuen, bazala, nunbait, hori adierazten, hori zehazten zuen, testu bat, ezta. Testu horren egilea, zuberoako kortak edo kaiolarrak nola finkatzen zituzten, adierazten duen testuaren egilea, oso personaje interesantea da, 16-17 izaldean bizi izan zen, ezena du Jakue Belakoa, Jacques de Bela. Eta, hau oso personaje importantea izan duzen, magistratua, euskaltzalea, hainbat gauza idatzi zituen, eta horien artean idatzi zuen lan bat, 1660 aldera, eta lan horretan egiten zuen, aurreko bizaldian, zuberoan egin zuten hango legeen o foruen bilduma bat, bilketa bat egin zuten. Eta honek, Jakuek, egin izan azanez, egiten du, zuberoako foru horien balako komentario batzuk egiten ditu. Eta hain zuzen ere, hor azaltzen da, honen guziaren lehenengo arimunika, ez da. Eta hor, adierazten da, testu hortan, zuberoan, Bustaliza, Kaiolar, Sel, Korta, sarri baten azalera norainokoa finkatzeko aizkora txiki bat hartzen zutela, lau norabietara jaurtitzen zutela, eta aizkora hori erortzen zen lau puntuak lotuta, perimetro bat finkatuta, horrekin zehazten zala Kaiolar edo ola horren eremua. Interesgarria da esate baterako, lehentxeago Gipuzkoan, horren inguruan zer dan esatea ikustea, eta pixkar horrekin egitea, Gipuzkoan 16. izaldiaren amaieran, saroien azalera neurritzeko, neurri jakin bat, gora bila, hori zorra esplikatuko dizuet gero produzek zerrak, eta hortarako balako soka batekin, nik esan dut soka zaparte makillak eta kartak erabiltzen dituztela, baina ikusten dute, Euskal Herriko toki batetik bestera, gauzak ez dirala enberdin. Gipuzkoako ordenantzetan azaltzen da, aipamen bat da, ez da. Pixka bat atzera eginez, Gipuzkoatik atera gabe, ordenantza zaharretan, Gipuzkoako foru zaharretan, esaten da, abeltzaintzaren manejoa, abeltzaintzaren antolaketa, eguzki egiten zala. Alegia hazienda, abereak, abela hundiak, goizean eguzki batean zekin batera, nun nahi garrezitezkela baldin eta eguzkia jartzen zanean, atera ziren tokira ituntzen baziak. Hor, Grosabelek zehazten du, morala zitintzen du hori, horiek berez, kortak edo saroiak direla, ezta. Hau, alderatze baldin badegu,
Nafarroako beste testu batek, oso testu niretzako testu erabakiorra da, ezta? Ikusten dute, 1650 baino lehenagokoan testu batan, Lakarrak eta Utrullak argitaratu zuten, eta da, Erroibarko alkateak, Erroibar bakiztuen Nafarroan, horreagatik pixkaratik berago, han Bustalizen inguruan, Bustalizen eremuen inguruan, Bustalizen norainokoen inguruan liskarren bat zutenean, liskar hori argitzeko erabiltzen duten modua, edo era, zein zan, begira, segur hori izetik dator bera aizkora. Hori esaten dute, aizkora jaurtitzen da 12 aldiz alde bakoitzera, norabide bakoitzean. Eta gainea, adierazten da, Bustaliz horietan, haziendak edo ganaduak eguzki larretu behar zuen, ezta? Odon ikusten da, 14. mendizaldiak Naparroan, beranduago 17. mendizaldiak Zuberoan azaltzen da, ohitura edo praktika bere erabiltzen zutela, Saroien edo Korten edo Bustalizen edo Kaiolarren norainokoa zehazteko. Hau, beratzen baldin badugu, garaia berean, Gipuzkoan berriro ere, Saroien inguruan esaten danarekin, ikusten dugu hauke badagoela, horrezten da 1628 urtean, Oiartzunen, hasteko agindu eman zunatekek, hango kaparen Saroiak edo Kortak mugarriztatu zitzaten, ez da, hemen ja, neurtzeko mugarriak aipatzen dituzte, oso bestelako gauza dira, ez? Horra alde batean aizkora jorkitzen, eta beste tokian mugarriak edo jartzen, ez da. Horrengo itxurria, honetzako ere oso kitzikarraria, ez da. Hau, 1888an, Jakob Grimm izan zuen Alemaniar batek idaztako testua da. Grimm anaiak, dira, ipuinak eta aurrengo ipuinak eta bildu zituzten. Hauek lan handia egin zuten, eta ohitura zahar asko bildu zituzten, egin zuten liburu bat, Jakob egin zuen liburu bat, hau ez dut alemanez noski, baina euskeraz, itzulpen izango litzateke Alemaniako zuzenbidearen zaharkinak, edo zuzenbide Alemaniarraren zaharkinak, ez da. Eta, testu hortan biltzen da nola, hor aro kalorizioen hasieran, 8. izaldiaren erdialde hortan, hor biltzen da, gaizki izan, eta barkatu, 10. izaldian, gaizki izan, horri ermaztu naiz, Galesen, hango erresumaren karitara, erresumaren norainokoaren karitara, zalantzaren bat zegoenean, aizkora bat jaurtitzen zutela erresumaren norainokoa zehazteko. Aizkora jaurtiketak finkatzen zuela zintzen eremu segurua, erresumaren eremuan. Jakob Grimmenen liburuan aipatzen da, toki gehiagotan ere azaltzen da, lehenago 8. izaldiaren bukaeran, Imperio Karolingioaren potente batean, Karlomagno, ateratzen olako agintza bat, lege bat, izan aduna, Incipit Capitulare de Bilis Curtis aipatzen da, Curtis, hortaren landetxeekin lotua dagoen bat, aipatzen da puntu batean, Karlomagnoren imperioan zuten alkate, Karlomagno agintzen zien, egun batean, rekorritxu, edo gobernatu zitzakete eremuak, baino, toki zabalagoak ezitzatela izan euren agindutean. Eta, nik uste eta hori interesgarria dela, hemen ere, neurri edo egun moduan, eguna, eguzkiko unidade bat, baina guztietan, niretzako, eta hemen politxena, gaina zaharrena da, hau Jakob Grimmenen liburuan bakarrik ikusi denik, Bavarian gertatzen da, Alemanian, 1791 urte hortan, eta hor, espresuki adierazten da, landetxe baten esparrua edo eremuaren arira sestraren bat, kalapitaren bat zukatenean, aizkora bat
lau norabideetara jaurtiz, ebazten zutela, erabakitzen zutela, landetxe horren azalera norainoko bazan, ezta? Laugarren izaldian, Nafarroan, lekukotzen da, zera dira. Hain dudana da, hori guztia bildu egin den, eta koloreekin adierazten ditu da pixka bat antzeko kontzeptuak, ezta? Urdinarekin ez gorain jaurtik eta jarrite, berdez, 12 neurri hori, eta gero marroi kolorez, guzkiko ohitura hori, ezta? Ikusten dute, argi geratzen dela, hemen Euskal Herrian, erdiaro berantiarrean azaltzen den praktika hori Europan lehenago, asko, bastante lehenago ere, erabiltzen zutela, ezta? Eta zuetako asko pentsatuko ez zuen. Aizkora bat jaurtitzea, azalera bat erabakitzeko, ez da goza bat ere praktikoa. Bi aldiz egin ezkero, ez da berdin ateratzen, ezta? Tako denbora asko, baina sinistikoak dira zuen, edo ez, nire irizirako hori ez da zer neurtzeko sistema bat. Hori babes errito bat da. Eremu horiek babesteko edo sakratzeko edo errito bat da. Zer da aizkora Europako mitologian? Zer ordezkatzen du aizkorak? Tximista. Orduan, aizkora jaurtitzea hori gainean, Barandiaranek ere biltzen du Euskal Herrian egiten zuten sistema bazan. Ekaitza zeuden da tximistak jotzeko arrisku zeunean, itxeko aizkora hartzen zuten, eta asko altzuten guztia urruditzen zuten. Hori magia simpatika zuten zaion goza bada, Barandiaren arabera. Hortaz, hemen ikusten dena da, berez, esparruiek tximistatik babesteko, gizue tximista dela hartzaileen arrisku handienetako bat ez da. Eremuiek babesteko, aizkora jaurtiketaren erritua edo egiten zuten, ez da. Las fuentes documentales muestran que, aunque habiendo nexos entre ellas, hay notables diferencias en la legislación sobre seres, por ejemplo, entre Navarra, Figueroa y Guipúzcoa, ¿no? Se constata un ritual de protección consistente en el lanzamiento de un hacha, que es una manera de proteger esos espacios, y bueno, que esa práctica pues, se documenta en otros lugares de Europa pues, ya para el siglo VIII. Bueno, orain pixka bat arkeologiari helduko diot. Azkenean badakizue, testuak eta dokumentua bukatzen direnean, hori arkeologoen ordua edo arkeologoen txanda izaten dela, ezta? Denbora gutxi dagoenez, eta gauza askotaz hitz egin daitekenez, hitz egin beharko genukenez, nik neronek aurrez aurre ikusi ditudan, egon naizen, edo lagundu enbarazu egin da, baina han egon naizen, induzketetan ikusitakoaren berri bakarrik emango dizue. Aurrez aurre ikusi duanaren berri bakarrik emango dizue. Eta jakina Euskal Herrian, arkeologiaz eta hitzekin hasten geranean, nola ez, Barandiaranengatik hasi behar dugu. Bueno, atango moixoak, Barandiaranek bi gauza azpimarratzen ditu saroien arira. Gutxi hitz egiten du saroiez, baina esaten ditu gauzak beti bezala oso mamitsuak dira. Eta lehenengoa da, saroiak askotan megalitoak dauden tokietan azaltzen dira. Megalitoak horak dizue, trikuarriak, dolmenak, krongotxak, hori azpimarratzen du Barandiaranek. Megalitoak eta krongotxak askotan toki berean egoten dira. Eta, gu azpina ganean, gure alde hortan, gurumean alde hortan, hemen ikusten dezuten argazki hori Hernani da, eta nik usteko bi korta edo arraix ikusten dira, ez da, bat goien, pixka deformatua dago, baina bat goien ikusten da, eta beste bat, haundiagoa hemen behian. Horrek izena dute goikoak akola eta bekoak izena du alkatxurain. Barandiaranek aipatu bezala, akolako korta horren gaineko aldean hori uzura txiki edo ikusten diran puntu hortan, zolarrizko trikuarria dago. Baina dago justu, kortaren muan, kortatik kanpo baina oso metro gutxira, ez da? Alderdian bertan, Urruñako zilegimendietan, kasotan Urnietan, badago beste inguru bat, hemen azpian ikusten dezute, kortaren biribila, hor goien ere beste korta baten aurria edo arrastu ikusten da, eta han izkin hartan, zelai txiki bat ikusten da goien, baina albarren duzibitzea, hortxe, hor oso
aztarnategi arkeologiko polita da. Ikusten dute, korta eta han aztarnategia, ezta? Eta hor zer daukagu? Bueno, besteak beste oso kronletx polita, ezta? Gainea, Barandiaranek adierazten duen bigarren gauza, kortak, saroiak eta megalitu ez hitzeiten duenean, zaten du Barandiaranek kronletxek, kortak oroitarazten dizkiotela, kortak ikasten dizkiotela burura, ezta? Azken batean biak eremu biribilak diralako eta zenbait edo batzuetan, bien ardian, hor ikatzak eta errausak egoten diralako, ezta? Eta, nik usan dut, Barandiaran nintik. Entortu hori zuet, egiten ditugan itzaldi guzietan, beti argazkia jartzen duela. Asko gustatzen zean toki badalako, eta beste gainera, nire aitazenaren errautsak hemen aireratu genitula, ezta? Kontua da, honen guziaren harira edo pixka bat honen guziaren nondik nolakoa ezagutzen saiatzeko, hor 1995an, Urnietan, Gorostan izan dagoen toki batean, hango austerretzan edo herriko gunean, arkeologikoki esku hartzea erabaki genuela. Baina, ikusketa zuzin duzuena izan duzan, Juan Xabier Mauleo, gaur egungo arantzadiko elkarteko idazkari nagusia. Kontua kontu, oso egitura polita aurkitu genuen, hau da kortaren erdiko gunea, materialik eta mazaututa ikatzlagin txiki batzuk azaldu ziren. Datatzera igorren dituen eta emaitza izan duzan Kristondorengo bigarren, hirugarren gizaldia. Hori izan duzan emaitza. Hain ziren gutxi, zuzendariak eta esaten zuten, ikatz horiek egitura edo austorretza edo kortarria intzan garaikoak direnik ezin dela bermatu. Urren urtean, ondoan, 500 metrora dago beste saroi bateko erdiko gunea induzkatu zuen, talbelak, induzkatu genuen talbelak. Kasotan, mendarri izan dugun saroi batean, Urnietan dago, han ere gauza bera. Egitura polita, oso material gutxi, ikatz pikin bat, eta datazioa, Kristondorengo laugarren, seigarren gizaldia. Eta arazo bera, ezin da bermatu, ikatz horiek, adierazten dutenik, erdiko gunea kostorretza orduan egintzenik, ezta? Edozein moduz badaude historialariak esaten dutenak, ikatz horien datazioek, eremu horiek ez erdiko guneak, baina bai eremuak data horietarako gizakituak edo gizakiak guztietuta ez dela adierazten dutela, ezta? Horretzat hori iradokitzen dutela, ezta? Laurogeita hamargarren hamarkadan, induzketak genituen, tokitan, datazioak edo neko berriak aurkitzen genituen, emaitzak, edo ez genuen ez aurkitzen, hau altxista azpikoa da, lagun batekin induzkatutakoa, Luis del Barrio induzkatutakoa, zeagatikan, jaloien batikan ikusten duzute, ze sakonera eta zeagaritzarrak daude, baina ez genuen lortzen, inolako materialik horko datazio bat egin ahal izateko. Baina, 2012 urtean, okertu euskalnik, pero, a ver, horri apaztu, 2003 urtean, hor badaukat lagun bat, bera zen indizioana eta bera izatezia zabaldarra danak, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta esan dute gaur eguna arkeologian ospea handiko persona badala, ezta? Jose Antonio Mujica izena duna, ezta? Honek urteak ez, hamarkadak daramatza aralarren, miaketak egiten, induzketak egiten, bai berak taldeak aurkitu dituen elementuetan, eta baita ere aurretikan Barandiaranek aurkitutako elementuetan, ezta? Hor, 2009an, kaso entzian, esan zian, hor, zera bat, austarretzan batean, induzketa bat egiteko zein aukeratuko guke. Eta, esan basoituan bera, hau piku eta ondarra izan adun toki batean dagoen zera bada, austarretzan bat, baina, 19. gizaldiko mapa batean azaltzen dana, hau, saroi baten erdiko gunean, garra, eta gainera, saroi hori, 2010an dokumentatzen da saroi bada, piku eta ondarra. Ikusten hor kuadro bat egintzen, eta hemen, zorionez, esan nuke, ez gina xurkeritak.
hemen ikusten da, hau sartzerakoan zezulo egiten eta hemen, orban ilun hortan, sutxo bat aurkitu. Ez genuen aurkitu ikatla egiten ez, sutxo bat azaldu zen, ezta? Bueno, esaten genuen, honek ematen duen emaitza, garbi dago, ondoko, harri-zarrarekin lotua dago. Eta datazio izan dut zen, azken brontze aroa. Orain dela, 2008 bat urte egin zuten sutxo hori eta jarri zuten harri hori, ezta? Han lanean ibilita, hurrengo urtean, harri batzuk aurkitzu gritxuen azaldu ziran, eta horrein zen indusketa, ezta? Eta inork espero ez zuena, bi kronoletx Pirinean azaldu ziren. Austerretzatik bat petora, saroiaren barruan, ingo zalantzari gabe, kronoletx tumulunak, Aralarren ordu arte ezagutzen ez ziranak, hauetan gainea bateak azaldu zen, impresionante izan duzan, erdian orban bat ikazarena eta bi gizaki oso gazteren ezurrak kiskalita, tratazioa egin zen, eta honek eman zuen, orain dela 2007 bat urte. Beste Austerratza baino, pixka bat, gizaldi bat, gutxi gora bera, berandogokoa, ezta? Gaur egun, Josanek usten du edo esaten du, aurrera aurkitu den duen Austerratza hori, eta 2008 datazio mantzun hori, izan daitekeela, han zegoen eta niko ezabatua dagoen beste kronitz baten lekukoren bat izan daitekeela. Hori usten du Josanek. Hala balitz, edozein moduz ere, gauza interesgarria iratiko dute, eta da, monumentu megalitikoak, saroien erdiguneak erazteko erabili izan dira. 2009 urtean, Aralarren oraingoan ere, Josanekin, hau igaratza da izan agunik eremu bat da, eta hor, harri hau ezagutzen duen, hain zuzen ere, Beaskin arte izan adun saroi batean. Saroi hau 15. gizaldian lekukotzen da, eta gure iritzia zen, borrazaltzen den harri hori, erdiko unea, edo Austerretza, edo kortari edo izan zitziketa. Indusketa egin, eta bazaki kortari izan daiteke, hiloi bat ezartu zen. Horazan guziran, berreun bat gerragoko ezur kiskalitako deposito bat, ez da, besteak beste. Hori datatzera igorri zen, eta honek eman zuen datak izan duzan, orain dela 2007 bat urte. Alegia, lehen ondarren ikusi ditugun kronetxoiek garai bera, hau ere horotzaroaren amaierakoa da, eta dakigula horako beste hilobirik ez dugu ezagutzen Aralarren toki gehiagotan ezagutzen. Hau ere, saroiaren barruan dagoen, ez da. Honen ondoan, beste egitura bat, ondoan esaten ditu 3 metrora. Beste egitura bat azaldu zen, usten dugu hau etxola bat edo izan daitekela, eta hau berrixagoa da. Berrixagoa zen guanean, 2000 urte bakarrik antozka etxola hau ere, saroiaren edo kortaren barruan dagoetan, ez da. Eta 2015 urtean, harriaren eta egituraren ondoan, beste harri batzuk edo, beste harri batzu ez hautatu zitzaigu egia, euskera ederantean esateko, eta zer izango eta beste kronetx bat, ez da? Hau ere, saroiaren erdi-erdian, ez da? Honen datazioa da, horren dela 2000-2005 bat urte gutxi gora bera. Hau berrixagoa da, hau burtinarokoa da. Baina interesgarri izan duzan, zeluzian bi gauzta. Lehenengotaren, kronetxaren erdian, 14. gizaldiko sutxo bat aurkitu duen erdi-erdian. Eta hemen, zuen ezkerretako harri hortan horre sutxo bat aurkitu duen. Baina sutxo berria bat zen, 15. gizaldikoa. Zerraitik egin zituzten, loturarik badute hor piko eta ondarren aurkitu duen beste Australi horrekin, esan ez dakigu. Eta azkenik, hemendik nahiko gertu, hemendik 500 bat metrora, aiatzio izan dagoen beste saroi batean, azken urte hauetan, haueko ingola 2 urteko kontu bat dira, Josa Mujika,
honen guztiaren benetako egilea. Bueno, lehenko eta baina razpian ikusten duzuten zer hori topatu gatzuen. Austarri edo kortarri hori, ez da? Eta honek ondoan bazun ikatza, baina honeko berrian, edetik garren izaldikoa. Urrengo urratxa izan duzan, hor goien ikusten dira aurri horiek ikuskatzea. Aurri horiek dira etxola baten aurriak, eta dituzte 4.000 urte. 4.000 urte. Aiatzen zen toki batean. Eta, bueno, ematen du, aralarren, da Euskal Herriko mendialdean ezagutzen den, hartzain etxola baten, ondaki zaharrenak, zaharrenetakoak izan daitezke. 4.000 urte. Eta azkenik, hemen azpian ikusten duzute, han bertan, hau guztia dago, dena batetik bestera egon dira, 20 metro, eta besteak 15 metro, erdiko arretik ezak. Bueno, egitura hau, lehendikan ere ezagutzen zen, eta karta arkeologikoan eta txumuru bezala salkatu edo katalogatu zen. Eta, bueno, induzketa edo egin zen, eta, bueno, material pixka bat azaldu zen, zeramika pixka bat azaldu zen, lintzeren bat azaldu zen, eta deposito, sendoa azaldu zen, eta goatzen naiz, nola deitu ziren joxanek telefonoaz, aiatu dituk, aiatzioko 11 metroko diametroa duen egitura horren emaitzak eta eta ze joxan da bera joxanek esan zian da ze usten ze emaitza eman dula. Eta nik esan, nik ez zekia ze emaitza eman du, baina ni bazekiat ze emaitza eman dezan nahi nuke. Da, nik esan nik, nire erromatar garaikoa izan dadila nahiko nuke, ezta? Eta, egia esan, ez naiz ikerlea, baina Kristo Morengo bigarren, hirugarren gizaldikoa da aztiko egitura hori. Orduan, Sabai beraren barruan, Ostarrotza edo Tortarria, 4.000 urte dituen hartzain etxola bat, eta ez dakigu zertarako, erromatarren garaian, bigarren, hirugarren gizaldiak egin zuten egitura biribila, ezta? Igan dontan gaina txango dukagu hori jendeari erakusteko. Gero bukaeran, misterio puntu bat emango dut asuntuari, esango dizuet zergaitik nahi nuni erromatar garaikoa izan zeri. Hori bukaeran kontatuko dizuet. Kuadratxo honetan, arako laburtu bateik jonde, urtea, nun egin zen, zulatze arkeologikoa, gutxera bera zea aurkitu zen, eta hemen, goiko zutabe hortan, ze arotakoa da, ezta? Gauz asko esan daitezke, baina nik bi asumarako nituzke. Lehenko eta behin, hasieran, 80. hamarkadan genukan paradigma hura, Sabaien barruan ez dago megalitorik, megalitoak sarrietatik gertu baino kanpo daude, hori bertan bere hori zaigu, kronletxek kasua mintzak. Horrein dago, trikuarrik ez dugu aurkitu Sabai edo korta baten barruan. Baina, garbi dago, zenbait kortatan, barruan, kronletxak eta errosketa hilogiak daude. Hori, guretzako behintzat, bada zerbait. Eta gero nik usan dut, nabarmena dela baita ere, zenbait korta, ez duziak, zenbait batzuk, guk iluskatu ditugunak behintzat, gizakiak antzinatik erabil dituen tokietan daude. Eta nolabait ere esan, toki horiek erabilpenean jarraikortasuna egon da. Decía que solo doy cuenta en las intervenciones arqueológicas en sedes en las que he podido participar, he podido molestar, diría yo más bien, ¿no? Las últimas realizadas en Aralar, bajo la dirección de mi amigo José Antonio Mújica, muestran por un lado que los sedes se ubican en lugares aprovechados por el ser humano desde la prehistoria, algunos por lo menos, no todos, pero algunos sí. Y por otro lado, que existen crondes dentro de los sedes, cosa que no hemos podido constatar, por ejemplo, con los dolmenes. En cualquier lugar, parece evidente que algunos sedes están ubicados en lugares que han sido utilizados por el ser humano desde antaño. Ahozko tradizioaz, idatzizko iturriez eta arkeologiaz bandara, saroiak noizkoak diren eta nolakoak izan diren, jakiteko iturri gehiago eta gola pentsaba ezan norbaitek, nire iritzi apalean, oker nabi. Ikusiko egunez, hizkuntzak, kasu honetan, euskerak, ekarpen, esan nuke, interesgarria egiten dulako darabilgun auzioa. Izenari erreparatzen baino badugu saroi,
aktivitate geografikoaren izenari erreparatzen bali badiogu, lehenengo aipamenak 13. gizaldikoak dira, ikusten duzu Naparroan, azaltzen dira. Lehenengo abintzat oso ezaguna da, Mitxelen artetan batez, eurien liburuetan ditzen dutelako, ezta? Forma zaharra saroe. Eta, bueno, ikusten zute, erroi bar, ez da kasualidadea, lehen ere aipatu dugu erroi bar, ezta? Besteak beste, testu hauei esker, gauza jakina da, gauza onartua da gaur egun, saroi hitzak bi osagai dituela. Sare eta ohe. Sare horret eta ohe, kama, letxo, olako zerbaitea. Bueno, olako eremuak izendatzeko izen horren osagai moduan sare azaltzea ez da gauza aritzekoa. Gaztelaniaz esate baterako redi daukagulako. Edo majada bizite makulazioa dela, ez? Latinezko saretik datorrela, ezta? Eta, bueno, barbal, kanizo, eta, bueno, ez da, nerezako behintzat, ez da gauza harritzekoa, ezta? Garbi dagoena da, sarea, abeltzaintzan, baliabide irauntikorra dala. Ez dala irauteko ezartzen den zerbait, ura beste batean bildu eta eramateko ezarritako zerbait dela. Edan ez ere, alutzi eta ingo ardurari gabe desagertu edo zabatu dadin uzten den zerbait dela. Nola baitere, abeltzaintza ibiltaria edo adierazten dula. Ez dala, han erabat finko dagoen zerbait gobernatzeko edo erabiltzen den zerbait, ezta. Eta, bueno, ohei dagokionez, bueno, nik ustean dut, ohea euskeraz esaten zaiola, bueno, animaliak atxeden hartzen duten tokiari, azpiak esaten zaio, urakan ukuiluetan eta antzekoetan, laskoz eta garoz, eta, bueno, atontzen da, pixka bat, oinarri bigun horri esaten zaiola, eta, bueno, ohei hitza gaua igaroitzarekin lotua dago, eta, bueno, lehen ikusi dugu, ez, eguzki, ez, kudeatzen zutela hazienda edo kudeatzen zituztela Eliak hemen Euskal Herrian, ez da? Nik usan dut, ohe hitza, ohe osagaia saroien barruan egotean, hori erakazten dula. Eguzkiko abeltzaintzarekin lotua dago, ez da? Orain begiratuko dugu erdiko guneari, ez da? Saroiaren kortaren erdiko guneari, eta horrek zer izen izan duen euskeraz, ez da? Izen zaharra, izen jatorra, nahiz eta gaur egun austarri esaten den berez, austerretza da. Eta erakutsiko izkizu da pixka bat horren aipamena. Austerretzaren aipamen zaharrena, 5. izaldikoa da, Legazpin azaltzen da, eta hori ikusten dizute, ez da? Saroiegatik. Sean inditos desde la foguera que es dicho austerretza. Baita, hori ikusten dizute, aldaki ezberdinak, 5. izaldian, bat baino gehiago daude. Eta hauek guztietatik, niretzat, benetan interesanteak dira oso, lehenengo hori, ez da, sean vividos desde la foguera que es dicho austerretza. Laugarrenean ere esaten da, mojón del fogar a la redonda. Eta azken horrekoan ere esaten da, ser allí la mitad del dicho sel por Uztarria e fogar. Dokumentazioan, modu garbi batean, adierazten da, austerretza, garbi batean, mugarri ez ezik, edo mugarri izan aurretiko, dena delakoaren aurretik, ondoreko batera, sutxo bat, egiten zen toki bat da, ez da, labur bilduz. Forma zaharra austerretza da, nik usten dute pixka bat zein izan duan bilakera austarreraino, zeintzuk diran osagaiak, hauts, erretza, errautsak dauden tokia, sua, egin dan tokia. Ni bai lagun bat, estimatzen duana, goizutarra da, izan hau Patziko Pedure. Patziko bere artegaldi horietako batean, niretzako oso, esaldi esanguratsua botatzen duen, eta esaten du. Ez dago, lurra izagia baino liburu ederragoik. Eta toponimia, toki izenak, lurra edo izagia da liburu zoragarri horren aurkibidea.
ni asko gozatzen hau, esan dut, ezta? Hain zuzen ere, toponimiak, lehen begiratuan ematen duna, baino hizkuntzari buruzko eta gauza askori buruzko informazio gehiago gordetzen du askotan, ezta? Zein da toponimoen ezaugarri nagusietako bat? Esanahia garduagatik, are gehiago esango nuke, sortu ziren hizkuntza desagertuagatik, erabilgarri izaten jarraitzeko doaia, adibide bat. Gernika toponimoa zer esan nahi duen, ez jakin arren. Egonort, galdezte baldin badu, nun nahi edo ezakize trastetan jartze baldin badu Gernika. Gernikara egitxiko da. Zer esan nahi duen, ez jakin arren. Eta hori oso ezaugarri garrantzitsua da. Horren nolabait ere ekartzen dugulako, izen horiek asko irauten dutela. Eta nik ustean den daiko gauza onartua dala, lexikoa dutak ez bezala askotan, adirarik ez duenez, edo ez dutenez, toponimoek, denborak asko irauten dutela. Toponimian onomastikan hizkuntzan oroar, maileguak beste hizkuntza batetik etorretako hitzak urre gorria dira. Zeraitik, esate baterako latina bezalako hizkuntza batetik badatoz, orain dela urte asko, honea euskarara itxi zirenean, hitz horiek nolakoak ziren jakin genezakelako, eta gainean noizkoak dire jakin genezakelako. Eta gero nola aldatu diran ikusita, euskara nola moldatu dituen ezagutu genezakelako. Euskararen fonotaktika eta euskararen sistema nolakoa zen ezagutu genezakelako. Zaten dugu, toponimoak gauza beratxa direla, toponimoen barruan, mailekoetan jatorri duten toponimoak interesanteak direla, eta horien barruan, baina zalduko dizuet itzaneko pertsua dalako, jatorri deantroponimikoa duten leku izena, horiek dira, zen metallekin alderatu ditzakete. Zer dira jatorri deantroponimikoa duten toponimoa? Esate bateako, Gernika, edo Bermeo, edo Laukaiz, edo Leiva. Bizkaian daude mordo bat. Hoiek dira, jabetza edo jatorria adierazteko, persona izen bati, atzizki bat erantzita, sortzen dian toponimoa. Bat esplikatuko ditu. Gernika esate batean. Hau ez da nik esaten, hau ni baino asko zer jende jakintxua guak esaten duen zerbaitera. Gernika da, latinean sortuako toponimo bat. Gaur egun ezabatuta daukan, zati bat zeukana bere garaian. Terra bila jarri da, baina, kapana izan ziteke, gardeintzen, ezta? Orduan, berez, gaurko Gernika zan, terra bile edo kapana zernika, kernika edo esan da. Hori zertzen, kerminus izan azuen norbaiten jabetza. Kerminus izan horri, ika atzizki erantzita, toki zen hori sortu zuten. Eta horrela sortu zen Euskal Herriak eundaka izan. Orduan, Gernikaren abila zen izateke, Kerniusen etxaldea edo Kerniusen jabetza. Eta horrelako toponimoetan, egitura beti bera da, ezta? Lehenengo eta behin ezabatutako izen geografikoa daukagu, terra, bila, fundus, tuguriu. Gero dago personaren izena, eta gero dago atzizkia. Eta atzizki hori izan daiteke, hitz, ika, ona, holakoak Bizkaian, eta inguru honetan gozkatzute, musika, nahi duzuten guziak, ezta? Hau oso interesanteak dira, badakigulako izen hauek erromatarren garaian sortutako toponimoak dira, ezta? Jatorri deantroponimikoa duten leku izenen barruan, hainbat saroi izen daude. Hemen jarri izkizuet, batzuk, atzizkita antolatu izkizuet, nola diazen dut, nun dauden hauek guziak, eta esan bezala, hauek, latinez sortuako, o latinea hitz egiten zen, sortu ziren toponimoak dira, oinarria persona baten izena da, eta gero guztiek onduan, bigarren zatian, atzizki bat daukate behira. Hau ez dira, persona izenak, aurrean ikusi dituzuten korta horietan edo azaltzen diren horietan.
Eta hori kontatuko dizuet aiatzi horren kontua, aiatzio, ez da? Eta hori ikusten duzute, aiatzius, ez da? Bai, horregatik nahi nik aiatzioko kortan edo saroian inen induzketan aurkitutako egitura biribil horrek erromatar garaiko data emon zezan. Nolabait ere, bi iturriek, toponimiak eta hizkuntzak eta arkeologiak edo erakusten zutena, base etorrelako. Arkeologiaren eskutik bagenekien, han erromatarren garaian bazara zerbait. Claro, izena ere erromatar garaikoa izanik bi iturriak bat egin zuten, ez da. Orduan, honek guztiak zer erakusten dugu, ez da. Latinia hitz egiten zen garaian, jatorri deantroponimikoa duten izenak dituzten kortak edo saroiak eremu bereizituak ziralak. Erabiltzaile edo onuradun jakin bat zuten eremuak ziralak. Zuna altarrik esan, Michelenak, gizakiak, irobiak, bizilekuak, bideak, eta beste gauzak eraiki aurretik gune aberatzenak, gune emankorrenak, eralda zeratzala muatu. Lehenengo gune horietan, lurrean izenak josi zituela, eta izenak jartzearekin batera gizaki hartzen hasi zela gune edo eremu horiek, ezta? Mapa honetan erakusten dut, adierazten dut pixka bat, nun azaltzen diran, jatorri deantroponimikoa edo persona izenak eta atzizkiak uztartuz, jabetza edo jatorri erazteko izenak dituzten kortzak eta saroiak nun dauden. Uste dute gehien againea, saroi borobilak edo korta borobilak eta mugarrizatuak dauden eremuetan azaltzen dira. En este caso, la lengua, euskera, es también una fuente de información muy válida para profundizar en el conocimiento de los seres, corta, paliza, saroi. El propio nombre, saroi, denota un modelo transhumante o transtermitante de la ganadería, Álvaro Ramón, experto, basado en un sistema de sol a sol. Asimismo, el antiguo nombre del elemento central de los seres, Austerreza, indica que ha sido un lugar donde ha habido un depósito de comida. Por otra parte, algunos seres cuyo nombre tiene origen de antroponímico muestra que en época romana esos seres con esos nombres tan particulares eran espacios ya diferenciados o que tenían un beneficiario o un usuario en concreto. Bueno, orain pixka bat ondorietan sartuko naiz, 6 minutu geratzen zaizkit, eta pixka bat hasierako galderi helduko dugu berriro. Zer dira kortak edo saroiak? Bueno, nik honako definizioa proposatuko nituke. Haziendak gaua igarotzeko baldintza egokiengatik, orientazioagatik, orografiagatik, uragatik, landaretzagatik, bereizitako eremua. Saroiak eta kortak jatorriz zilegimendietan zure. Nor nahi erabili edo libreki guztiazitzaketen eremuetan zeuden. Beti multzoka asaltzen dira, eta nolabaite euren artean sarea osatzen edo iruten zuten. Eta hemen da zuen nari palimpsestoa, palimpsestoaren konzeptua, hori lehenengoz atxagari entzun nion, bernarko atxagari entzun nion, eta nik usten dut saroiak edo kortak zer digan azaltzeko niretzako nintzat oso kontzeptu interesgarria da. Zer da palimpsestoa? Badakizue, erdiaroan eta bat, pergaminoak edo erabiltzen dituzten. Bat dute pergaminoak eta berez larrua dira, abere baten larruarekin egiten dira. Eta hori oso baliabide eskasa zen, diru asko balio zuen baliabide zen. Horren askotan zer egiten zuten? Behin erabilitako pergaminoak berriro. Lehen idatzitako zerbaiten gainean berriro idatzi. Eta beste behin ere berriro idatzi. Hori izan nahi du palimpsestoak grekeraz, ezta? Behin da berriz, erabilitako edo idatzitako euskarri aberatsa. Eta nik uste dut, konzeptua, niretzako behintzat, kortak edo saroiak izan daitezkenetik nahiko gertu dagoela, ezta? Oso baldintza onak dituen zerbait direlako, eta behin eta berriz, gain jarriz, gizakiak
erabiliturako, ezta? Hau da, piku eta ondarre, 2008 urte dituen usterretza edo dagoen tokia, ezta? Eta, nik uste dut, niretzako bintzat, garbi dagoela, korta batzuk ez guztiak, historia horrean eta antzinatean abeltzaintza guneak izandako lekuetan daudela, ezta? Beste nolabait esan da, gizakiak antzinatik guztiaturiko eremuetan jarraikortasuna egondala adierazten dutela saroiak, ezta? Galdera da, eta beti izan dira bideoan justo txortulik azaldu dizkigun bezalakoak, ezta? Bueno, garbi dagoena da, niretzako bintzat antzinatik edo antzinatetik berezitako eremuak direla, baina itotu barra daukagu ez dakigula zehazkiro itxura biribil hori noiz eman zieten. Aukera bat izan daiteke dokumentazioan oinarri hartuta Erdi Aro Berantiarraren hasierako gizaldietan. Hori da aukera bat dokumentazioan nolabait ere bermatzen duela, ezta? Hurrengo galdera, eta niretzako funtsezko galdera, oinarrizko galdera. Eta gure ondorengoek ezagutuko aldituzte horrelako bitxiak. Gure batzuk, euren arau sozialioetan, gutxi batzuk, babestuta dauzkate. Eta gero, legediaren aldetikan, kortak edo saroiak megalitotegi edo estazio megalitiko baten barruan baldin badaude, estazio osoaren babesaren barruan. Baina, berariaz, gaur egun, legediaren aldetikan, saroiak eta hango usterratzak ez daukate lege babes indartsu bat, ezta? Eta, hortik pixka bat, nire zalantza. Horregatik, da, hain garrantzitsua, basate baterako, danen dementeriak, eta oroar, lorra inpurtaldekoek, kortak aurkitu, finkatu, dokumentatu eta ezagutzen emateko egiten ari dire lana, erakusketa hau antolatzen laguntzeak, edo Gipuzkoan, horrozkat, txintxo, Javier Andoni, hau ere sekulako lana egin nahi dira, Gipuzkoan daude, sareak aurkitu, finkatu, eta gaina hauek sareak argitaratzen dute informazio hori guztia, ezta? Eta nola ez, Gernikako Euskal Herria musuari, nik uste dut ere, txalotu behar dugula, gaurko honetan, hemen elkartzeko eta saroiak balioan jartzeko egiten ari garenatik. Concluimos que los seres son espacios con condiciones especialmente idóneas para la ganadería, que en varios casos, en algunos casos, se ubican en lugares aprovechados por el ser humano de manera continua desde la prehistoria. Aunque no sabemos, a decir verdad, cuándo adquirieron su peculiar forma vehicular. En cualquier caso, merecen mayor protección de la que tienen actualmente. Por ello, es fundamental darlos a conocer y ponerlos en valor. Mi más sincero agradecimiento a los organizadores del simposio y, por supuesto, a todos vosotros por colaborar en la consecución de ese objetivo. Eskerrik asko. Joan gaitezke kafeatzera, baina nahi baldin baduzu galderatxoren bat egitea, txalo pizka bat. Me gustaría, tenemos un poco de tiempo, un cuarto de hora, y si os parece hacemos algunas preguntas. O sea, el que quiera hacer alguna pregunta es el momento. A ver. Azkena, esan duzune, nire galdera, hain zaila ezengo zan, momentu honetan, babes ofiziala hori, ematea. Bueno, nik ez ditu erantzun galdera horri, ni oneu emerzelako babestu beharko dituzkena, ezta? Baina, bueno, hola, haki borra esan maizune, soto gotxi esan maizune, behin hortaz izketan, gauzu dietaz arduratzen diren persona batzuekin. Eta, bueno, ni batzan berotu iten ez dola, eta beroldi bat egin nuen, eta estutzen hasi nintzen, eta azkenera esan zian eske, asko daude. Asko daude. Esan nuke, lau balira, lau baleuke, hori da nera argudioa. Esan dizut, emaztu bidak nera argudioa. Badakit, orain, zerbait, mugitzen hasi zala, hasi ote da, eta ez dakit ze ondare rekonozimentu eman dieten, eta bar.
baina nik uste dut horrelako altxor batek Euskaldunon eta Euskal Herriaren, mortasunaren, horrelako adierazpide batek, eta ere osan dut geranean, hau ez da Euskaldunon ondare bat, hau Euskal Herriak, munduari edo kulturari, letra garriekin kulturari egiten duen ekarpen bat da. Orduan, ez dugu gure gatik bakarrik zaindu behar. Hau kulturaren, zentu letra garriekin ez eman kulturaren pasati bat dela. Ez dakit, nik usten dut, daukatena baino, gehiago merezi dutela. Mendirak eta zelak daukate zer ikusirik? Bueno, lehenengo eta behin, horrenko bizta iztuan, aiez pentsatu baiteke. Bai, esate baterako majoletako zera hori ikusten bani badago, eta menir bat ikusten badago, esate horiek, kasu hori esate baterako berriagoa dira, agian bertarik ditundako berriagoa dira. Hala baina, badago kasuren bat, oso gerezkoan nago baina Bizkaian, lekukotzen dana, menir bat, saroi baten, korta baten, bazterreko muga adierazteko edo erabili izan dela. Beste alde batetik, ni onomastikaria naiz. Hizkuntza hauzetan gutxi dakit eta arkeologia kontuetan apena. Dakitenean Joxanek eta hauek esaten dute, egon daitekela lotura bat, azken batean, kortarriak, menirren, balako ez dakit miniatura batzuk izan daitezkela. Azken batean, deno dakigu, menirrak ere, klase askotako daude, baina menir batzuk edo zutarri batzuk edo abeltzaintza eremuak finkatzeko eta markatzeko erabiltzen dituztela aurre historian, ezta? Historia horrean ez duten bezala. Orduan, loturaren bat izan dezakete, baina badakizue abeltzaintza eremuak antolatzeko eta abeltzaintza eremuetako esparruak finkatzeko hemen behintzat Euskal Herrian ezagutzen dugun egiturari zaharrenak trikuharriak dira, ezta? Trikuharriak badakizue, hilobiak ez ezik, nolabait ere, abeltzaintza eremuak antolatzeko, erabilitako, nolabaiteko adierazleak ere badirala, ezta? Loturaren bat badutela, izango dutela, bai, guk ikusi ditugunak meniorekin lotuak daudela, nire oso zaila iruditzen zait, beste garai diferentetakoak diralako, ezta? Zaharrena ezagutzen dugun hori, Trontzako amaierako hori, suposatzen da, Piku eta Ondarreko hori, ordurakoia ematen duen kontutan, abeltzaintza eremuak kudeatzeko, antolatzeko menirrak ordurakoia iraungita edo arkituta, oihartuta zeuden, ezta? Zakit erantzun dira, Jota. Bueno, babesarena, izango nintzateke igualtua, simposio bat egiteko, zanutzeko nuke. Baina bakarrik anotazio bat, arkeologiko den guztia, babestua dago uste okasi definizioz, ez? Eta etnografikotzat hartu ezakeguna, horregatik esaten dut, patrosinposto. Baina, oso gauza puntuala, momentu batean aipatu duzu, uste dut Oiartzunen gaina esaten zutela, 12 gorabillas neurri modura eta esateko, ez? Ezatzen da, Gipuzkoako ordenantzan 1583an. Oiartzunen 1628an esaten dutena da, hor erregek agintzen du, agindu bat ematen du, hango kaparen iralgoen saroiak, hango forua, zerroiaren bat, hor erregek agintzen du, esaten du, saroiak mugarriztatzeko, eta horre ipatzen du mugarri hitza, baina 12 gora bilena, 16 izalde arte Gipuzkoan eta zara. Baina, eta gorabila horrekin zer esan edo? Euskarazko gorabilotik dator edo inudua edo... Bueno, nik ez dioz, spoiler bat egin nahi. Claro. Xabi, mesedez, kaiak ez da favores. Ito nahi ez ezeko. Vale, pues nada, Gero. Akatu, beha, nik ustean dut, eta ez dut, Xabier, laguna dakizue, ikustu gordailuan, uste dut gordailuan, ez dola, Gipuzkoako Foru Aldundiak, pixka bat, ondare kulturala. Orgoian dago nartabugarri bat, eta ari esker daukagu. Bueno, kontua da, bera hor daula, eta pixka bat, ez dakit. Nik babesaren asaten duanean, gauza bat babesteko, guk
Honi behintzat asko sinisten dut honako hirutasun, ezta? Ezagutu, maitatu, zaindu. Zuk zaintzen duzu, maitatzen duzu gura. Maitatzen duzu, ezagutzen duzuna. Orduan, nik babesare kasuan, esaten dut, Arraki Gipuzkoan, Bizkaian, nik esan dut, nik ezagutzen duan apurra 2000 bat korta edo saroi zerrendatuta dauzkat. Baina zoritxarrez, zerrenda hori, akaso nik eukiko ordenagailuan, ezta? Eta ordenagailua lapozte badiate, hor bukatu da kontua. Esan nahi dut, saroiek edo kortek benetako babes bat izan dezaten, lehenengo eta behin, ezagutzen ditugun guztiak, baite, barneratu egin behar dute. Eta nik, administrazioan ez dut ezagutzen, inun, saroi korta guztiak, nik ezagutzen dituanak ederik, biltzen dituen zerrenda bat. Orduan, ezinezkoa da, zerrendatu gabe, edo ezagutzen edan hori, zaintza babestea. Nik zentu hortan, jakina, oroa, arkeologia da guztia eta kulturola da guztia, babestua dago, hori horrela da. Baina ezinezkoa da, oraindikan zerrenda batean, eta sikiera izena geolokalizatu gabe, dagoen zerbait benetan babestea. Nik zentu hortan esan nahi nuen, ez da? Ni alde horretatik komentatu nion gauza bat, ez dakit dagoen hemen goiko lau zera elkarte, ez dago inor, ez? Arraian arratzalean atorriko dira. Berreatuan, egin dute udaletxean dauden zerrenda, osea, korten zerrenda guztiak. Hori udaletxetik egin dute, baina, klaro, Berreatua azken baten da oso herri txikia, baina baita signifikatiboa korten aldetik, eta egin dute hori. Osea, que abel pizkanaka beste udalak. Lehena baitu duzu arkeologia mailan, hor arabaren uste dut esan baina, hor korronbelez baten, alboan, hartzain nintzola baten egitizuna. Horrek, behar bada, ari bezten du gaur ezetuten dugun baserrizen lehenengo aztarnak direla edo galdera orokorrean, zeleak edo sarobeak dire gaur egun ezetuten dugun lehenengo ardatzak, oza... Ez diot spoiler bat egin nahi, Alvarori. Orduan, bakartu baino, bezala, ez dut elegante egitzen eratetik, beratetik baino asko zelo, nik, gutxi dakik eta dakian aprore hizkuntza ere duan, beste guztiak, maio guatik. Beste gati batzuet, kubile horre gertu de zerrenda batean. Da, bedatzi garramendekue. San Juan de la Peña erronkari, erronki... Hor dago, buelta hortan dago, kubile banaoz edo ipamen hori, hori dago, erronkari zera hortan. Barkatu? Abati, Bueno, erdianoan, batez ere erdiano berantiarrean, abeltzaintzan agente garrantzitsuenak, beste, jauntxoak alde bat erotzita, monasterioak zian. Eta zate bateako horrea gai izan dudan, irakirala, Euskal Herrian, inoiz egondan, potentzia abeltzainik indartsuena. Pentsa, horreak azaukan, saroi edo korta sare bat, anasten zana, eta zate baterako debaraino iristen zana, ez da? Pentsa, ze bat, eunka zituen horreanak. Kasua da, hor, banaoz edo erronkarina azaltzen den hori, azaltzen da, okerrezpan hau, 10. gizaldian, ez behatzegun baina, alderdiatan lekuko zabar bakarra dago, eta hori nozaten dugu unus testis, hori nik horretik demora guztian aipatu dut, esan dut, hauen Euskal Herrian kubilar da, Bustaliza eta hauen arrestoa erdiaro beranti arrastan, agia 11. gizaldira edo zeratu dut, baina bai, zukon esan bezala, erronkarita hori. Bai.